Jarraian, Argiako bikidek Creative Commons lizentziei buruz hitz egingo digute. Xabier Letona eta Asier López Argiako bikazetari dira, aski ezagunak biak. Argia 2012an hasi zen edukien lizentzia libreekin eta harrezkero geroz eta eduki gehiago partekatzen dituzte. Gaiarekiko hausnarketa Argiako lantaldean gero eta handiagoa da eta gaurkoan gaia euskal gizarterekin partekatu nahi dute, eta bereziki gainerako euskal hedabideekin. Burujabetza teknologikoaren testuinguruan, teknologiak edukirik gabe utzalak direlako, eduki libreen hausnarketa ere mahai gainean jarri behar dela uste dugu. Zeuena da hitza. Jakin gabe argian ere gu baginan, edo bagara harin teoriaren jarraitzaile, jefe gutxi, edo esan batez, oain dela ez asko, hain zuzen ere bideo horretan zuzendaria historiaren paperontzirare bota dugu, eta jende asko lanean lantalde baten, eta gaur hitz egin behar duguna da eduki, edo lantalde horrek sortzen duen edukiaren gainean hartu dugun erabaki politiko handi batez. Eta, eduki horien nolakotasunaz edo nola zabaldu nahi dugun, eta azkenean, gure mundu ikuskeraren parteren ikuste oso ondo islatzen dela hor, eta horreko itzalderekin lotoz ere, nik uste funtseskoa izan dela, eta barkatu atrebentzia gu, hortaz ez gara oso jaioak, zui software azken buruan hitzeiteko eta nolakotasuna, baina uste dut merezi duela pixkate nondi datorren kontu hau gogoraztea gainetik, oin dela, laurogeiko markadan Stallman eta konpainiak lau mandamentu horiek sortu zitunean, aske zara ebiltzeko edo zein helburutarako softwarea, aske zara zure beharretara moldatzeko, aske zara kopiak berbanatzeko doan ala ez, aske zara moldatutako programen bertsioak banatzeko, komunitateak zure wekuntzak goza ditzan, argi dago softwareka sortan software begirari zela, baina atzean mundu ikuskera jakin bat zegoela. Eta horren garapena, zoragarria izan da, azkenean sorkuntzaren mundu edo adar guztietara heldu delako, eta tartean, zorionez, kazetaritzara ere bai. Eta bideo horretan, urte batzu geroago, dakizuenez, 2001. Horren bueltan, Creative Commons diru asmorik gabeko elkartea sortu zen, tande oso gutxira, lizentziak sortu zituzten. Eta helburua jarrita, gainera, pixka berpasatzen garai hartako zerak gustatu izan zait, nola helburua zen egilaren bere obraren jabe egitea, egila berriro bere obraren jabe egitea, nahiz eta agian copyrightari lotutako idei bat izan. Copyrighta nirea da eta listo, hau nik induana nirea da eta listo, ez da beste inorena. Guztiz kontrakoa, ez jakin badakigunez kapitalismoaren legeen arabera dena saldu eta eros daitekenez, sorkuntza ere ikusten dugu, ez dugu adibiderik emango, ehunka direlako musikari edo zinemagile edo zein sorkuntza lanen egilea, askoten ez direla beraiek egindako garen jabe. Ez dakit ez da batzutan nondik ari den orain beren obra ibiltzen. Horri buelta mateko lizentzia batzuk badira. Hor ez da ondo ikusten, baina erdiko arbol hortan eta gainetik azaltzeko, berez, 3 galdera bakarrik erantzun behar dira. Lehenengoa da, ira zure lana, zure sorkuntza konpartitu nahi duzun, bai baldin bada Creative Commons lizentziak agertzen dira, eta gero horren barruan beste 2 galderatxo. Bat, ia zure lanaren
moldaketa partekatzea baimendu nahi duzun, bai? Hartu eta lan hori moldatu ahal izatea, eta bestea, eta oso garrantzitsua, askotan eztabaida sortzen dituna, ia partekatzen duzun horren bigarren erabilpenean, esan dezagun, ia helburu komertzialetarako, edo diru asmorik baute duen, zehaztea, ia hori baimentzen duzun ala ez. Hiru galderei baietz erantzun den badiezu, kultura askearen, lizentzia bezala definitzen dira, hor sortzen edo sustatzen ari zarena, kultura askearen, filosofiaren azpian edo pean, barruan egongo dela. Ikusten denez, jantzi moldagarria da, copyrightaz bezala, zuk aukeratu dezakezun nahi duzuna, zure beharretara egokitu eta oso garrantzitsua da, ondoren hitz egingo ditugun puntutan, ez zaitu inor behartzen bat ala beste hartzeko, zuk aukeratzen duzu nolakotasuna, eta esan bezala, kontu hau, esparru askotara mugitu da, eta baita zorionez, kazetaritzara ere bai, eta hortaz hitz egin nahiko genuke pixkat, horrek ekarri dugun, gure ustez, egoera berri bat, eta zea aukera zoragarria dauden gure ustez hori sustatu eta erabiliz gero, eta ze arriskuak ere agertzen ari diren, edo ze kezkak. Hasi aurretik euskarazko komunitateari begira, begiratu ditut, ze askotan, gure egoera, gure komunitatea eta euskarazko komunikabideen egoera ere oso berezia da, ez dakit munduan bestelako antzekotasunak dituzten beste komunitate batzuk egongo diren, bintzatain zehatzak, abertz nola hartu duten, adibidez gu, baina askozaz handiagoak, hizkuntzarekin kezkatuta ez dauden, adibidez, beste dabide batzuk, copyrightatik, Creative Commonsera paso salto induten batzuk, adibidez, pare bat adibide ikusi ditu. Adibidez, eldiario.esek oso argi adierazten du, informazioaren zirkulazioa gero eta handiago izanik, ordun eta hobeago izango da, bueltan etorriko zaiguna. Batetik komunitatea handitzeko aukera gisa, eta bestetik onura ez duzenen bitartez. Koherente sentitu nahi dugu gure inguruan, non erabiliko ditugun beste batzuek egindako eta Creative Commons lizentzia duten edukiak. Guk edabide gisa, zuen edukiak erabiltzen baditugu, nola gatuko dizkizugu guk zuenak. Eldiario.es, Espaia mailan gaur egun dauen referentziazko edabide bat, eta hemendik eta urrunago junda, Txileko adibidez, Txilen albistegi guztietan egonik, hortik ere badago bat, ezagutzen duzuen Bio Txile, da aintzindarinetako batan Creative Commons lizentzietan, eta Txileko presa sarerik handiena. Idei bat egiteko, Twitterren 3 milioi jarraitzaile dazkate. Horiek ere Creative Commons pean dakate, eta zuzendariak 2003 hola zioen, zergatik aldatu zuten, eta zer lortu duten beraiek. Creative Commons lizentzia erabiltzen duzunean, asko zabalagoa den edukin ekosistema batean sartzen zara. Asko posten gara edabide txikiagoek, horietako asko herritarrarenak direnak, erabiltzen dituztenean gure edukiak, haien komunitateak informatzeko. Horrek asko lagundu du, gure webgune eta gure edukiak zabaltzen. 4 urtetan, 15 bizita edukitzetik, 14 milioi bizita izatera pasa izanaren merituaren parte handi bat izan du Creative Commons lizentziak. Niretzat copyrighta murrizketen eta buruko minen sinonimo da. Eta Creative Commons aldiz, sinpletasuna eta kolaborazioaren sinonimo. Eta izu, zuk edo zerrengatik ez baduzu nahi, zure lana konpartitua izatea, ez dago problemarik, ez erabili Creative Commons lizentzia bat. Hortik, pizkat nazarteko bi adibidetatik, orain puntuka bertsolarien parea beria hemengo egoraren zantzu batzuk ematen ditugu. Bai, ez gara ez Bartolo ez Maritxu, zentzu ertxian behintzat, bera Asier López da, eta ni Xavier Letona. Eta maite dugu iturri hori, horraipatu den iturri hori, eta maite dugu hemen dagoen elkarlanerako eta espiritu hori software librearen munduan aspalditik jorratzen dena, baina edukiaren munduan asko kostatzen dena oraindik ere aurrera egitea, eta gure helburua gaurkoan behintzat edukietan eta batez ere euskarazko edabideen munduan beste urratz txiki bat ematea da, hori bultzatzea eta hori da nahi duguna, eta horretan saiatzen ari gara azken hilabeteetan eta urteetan.
Eta, bueno, azkenean guk oso kontuan hartu behar dugu zein dan gure errealidadea, ez? Euskal komunitatea txikia da, denok nahi ditugu hartzaile gehiagok. 1919an gure aintzindari izan zen Damaso Intzaura, Zeruko Argiaren sortzaileak nahiko zituen fededun irakurle gehiago bere aldizkariarentzat. Mikel Atxagak 60ko hamarkadan nahiko zituen irakurle gehiago, eta 80koan Josemi Zumalabek ere bai, eta guk ere nahi ditugu irakurle gehiagok. Baina ez gu bakarrik gure txikitasunean, ETB batek ere nahi ditu ikusentzule gehiago, eta euskal literaturak ere nahi ditu irakurle gehiago, eta hain ikerketak dioten bezala hain patxal gabiltzan euskal kulturaren kontsumoan ere hartzaile gehiago nahi ditugu, baina daukaguna da. Abiatu gaitezen errealitate horretatik. Gure iturritxo hori mugatua da eta kosta egiten zaigu hor jardutea. Horrexegatik ezin ditugu alboratu gehiagora iristeko hain tresna egokiak diren halako hau moduko tresnak, ez? Eduki libreetan jardutea eta eremu hortan aritzea. Eta hori da pixka bat nahi duguna, eta horrexegatik oihu egin nahi diogu gure munduari, Euskal Hedabideen munduari, murgildu daitezen, sakonago, iturri azpian jarri, busti, eta gure edukiak parteka ditzagun. Eta egoera gainera, ez dakit munduan beste iztun edo kultur komunitaterik izango den, gurea bezalako egoera duena edabideen panoraman, alegia ia edabide guztiek, euskarazko ia edabide guztiek, kasualitatez edo kausalitatez ETB izan ezik, lizentzia libre baten azpian edo lizentzia libre baten arabera lan egiten ari dira. Partekeatzeak indartzen gaitulako. Eta lizentzia libreak existitu horretik ere, egia esatera, partekatu edukiak, eta ez bakarrik edukiak, partegatzen genituen txikia garelako, eta konbeni zaigulako, eta segurazki besterik ez zaigulako geratzen. Beti izango delako txiki, besteen aldean. Bintzat izpilua hori baldin bada. Erdal, medioen nagusitasun nari aurre egitea gure txikitasunetik oso nekesta da, edo ia ezinezkoa. Haiek egitura enpresarial erraldoia dazkate, inbertsore pribatuak, publizitate instituzional bidez, erakunde publikoak euskarazkoi, baina 100.000 euro gehiago ematen dizkiete, eta zergatik ez esan, haiek ere badakate bereien Creative Commons sare eskuindarra. Berri agentziaen papera askotan zer da, ez bada hori. Albiste bera irakurri dezakezu ia copy-paste eginda, edabide askotan, inkluso askotan, azal bera ere, eta enfoke, eta azkenan enfoke bera ere bai. Galdera da, copyrighta oinarri duen lehiakortasun hori bide bezala aukeratzen dugun, ala kompetentzia eta lehiakortasuna gainditu eta Creative Commonsek bere baitan daraman kolaborazio zenari heltzen diogun ikusita aurrera pauso asko eginda daudela. Eta alde horretatik eta harrokeriari gabe, harrotasunetik esaten dut, argia izango dela gaur egun seguruenik eduki gehien partekatzen duen euskal edabidea. Inongo konplejurik gabe hartzen ditugu lizentziak ahalbideratzen badu bederen beste edabideetatik informazioa, albisteak, zergatik gu nazio mailako edabide bat gara, eta beraz txikiak izanik ezin gara egon Bergaran, Iruñan, Ipar Euskal Herrian alde guztietan, ez? Baina guzti horietan badira edabideak. Eta zer egiten dugu? Jaso eta zabaldu. Pozik gainera, ez da? Esate baterako, eta gainera,
emaitza ederrak dauzka horrek, ez guretzat bakarrik, guretik ere badira medioak jasotzen dituztenak, esate baterako uztailean egin genuen Globori buruzko erreportaje sorta bat, eta Saltokoek ikusi zuten, eta eskatu ziguten, bueno, eskatu ez, hartu egin zuten, eta listo, eta zabaldu zuten, eta handik denbora gutxira esan ziguten. Aizuek, izen da internet luzean gehien zabaldu den, hemendik, izen da... Igual gehiagi hurbiltzen naizelako. Zerera. Bueno, polikia hoitze egingo dut, behar bada. Tira, esaten nahi nintzen, El Saltokoek jakinarazi zigutela, aizuek azken boladan interneten gehien zabaldu den zera da hau. Eta zer kostatu izan zaie, ezer, begiratu gurean dagoela, hartu, zabaldu, esan argiak egin duela, eta kitxo. Eta hori da, etengabe bultzatzen ari garena, edo beste esparru batean, demagun, azken boladan Nafarroan desente oihartzun izan duen zera, gobernuaren lan kontratazioetan euskararen balioa arautzen duen foru dekretua bertan bera utzi duten, epaileek bertan bera utzi duten albiste hori, ez? Euskal Herria Irratiak zabaltzen badu albiste hori, ordu betean edo 2 ordutan gainerako egiten badugu lan txukun bat, zabaldu daiteke milaka eta milaka euskaldunen gana. Horrek oraindik ez du modu engrasatuan funtzionatzen, ez da egiten. Eta horrek ez du esan nahi gero norberak ezin dezakeenik albiste hori bere erara jorratu, gure artean desberdinak garelako, baina oso modu azkarrean milaka pertsonara iritsi gaitezke, lehen aipatzen dudan txikitasun hori hautsiz eta lan askori gabe. Potentzialitateaz ez dugu askorik esango, gauza jakina delako. Estadistikak ateak initzazken, edo ikusi beste norudak, aipatu ditu Xabierrek adibide batzuk, baina hala da. Askatzen duzunean edukia, horren zabalkundea biderkatu egiten da, berez. Edukia ona baldin bada, noski, hori ahaztu gabe. Eta gainera, edukia zabaltzaz gain, eta hori komunitate gisa hartzen den erabakiat denean, beste panorama batzuk irekitzen dira. Segia da, edukia zabaltzen laguntzeaz gain, agenda informatiboa geuk markatzeko aukerak ere handitzen dira. Beti aipatu izan den eztabaida bat izan dago, nola utzi aldiegun dantza egiteari eskuineko erdale da bidek jarritako doinu horretatik ies egiteko. Hau bide horretan harri edo pausu handi bat izan like. Eta ez ekimen baten bueltan, askotan elkarlana, edo bideon artean elkarlana, hitza beti agertzen den kontu bat izan da, baina beti ekimen baten bueltan edo norbaitek ezarritako zerbaiten bueltan. Hau guztiz dezentralizatua da, eta gainera bakoitzen desberdintasunetik abiatuta egiten da. Bide bakoitza du bere nortasuna, eta kontua ez da, albisten fotokopiak egitea, zentzua duena da, bide bakoitzaren atzean dagoen komunitateari, gainerako edabideen atzean dauden komunitateen berri ematea. Eta zer eta gure aberastasunaren banaketaz, gure azkenen informazioa, edukia da gure oinarria, hori banatuz. Eta hori, guk ez dugu beste hizkuntza handietan dauden berri agentza zentralizatu eta vertikalen beharrik izango agian, nik uste norberaren edukiak zabaltzen denean postuz, euskeraz bizitzea erakargarriago egiten dela, eta bide horretan ere nik uste ekarpen polita izan daitekela. Guk esaten dugu argiak kazetaritza eraldatzailea egiten duela. Eta bromarik gabe guk mundua eraldatzeko egiten dugu lan.
Jakina, Euskal Herritik abiatuta horrek zer esan nahi du? Bueno, norengana hurbilduko gara gehien, komunitate bate osatu nahi badugu, gogoratzen dut, duela hamarkada bat, hasi zirenean, bueno, guruak eta esaten hedabide bakoitza komunitate bat zuela, eta abar, eta izugarri indartu zela kontzeptu hori. Segurenik lehen ere, hala zen, baina, bueno, teorizatu zen horren inguruan, eta komunikabide bakoitzak joen gara gure komunitatea eratzen, eta horri ematen diogu garrantzia, eta saiatzen gara hor elkar elikatzen, ez? Eta egia da, bakoitzak badu bere komunitatea, baina aldi berean Euskal Hedabideok osatzen dugu gure komunitatea ere. Saiatzen gara asko indartzen bakoitzak berea, eta ez hainbeste Euskal Hedabideen komunitatea. Urratsak ematen ari gara hor ere, eta horren erakusle izan daiteke esate baterako ekimen, herri ekimeneko Euskal Hedabideen elkartea, baina oraindik edukien partekatzearen alorrean ikusten dugu gaudela, bueno, ahul samar, ero asko indartu dezakegula esparru hori. Bueno, gure hurbilikoenak Euskal Hedabideak dira, eta hoiekin saiatuko gara, eta hoiekin saiatu nahi dugu komunitate hori indartzen. Hemen entzun dugu hainbatetan komunen politikak, bueno, Silvia Federici eta beste hainbesteri kaso ginez, bada erakartzen gaituen kontzeptu bat, komunen politika, eta gainerako Euskal Hedabideekin garatu nahi dugu komunen politika hori. Bueno, azkar, 5 minutu batzen eskula, agintzen dukute. Eta hori guztia, diruaren logikaren, bueno, uniberso baten barruan. Alegia, bueno, badakigu ez gara inostuak eta diru santua, errentagarritasuna eta alako hitzpotoloak, ze pisua eta ze garrantzia duten Euskal Hedabideetan, zenbat urte bizirauteko buru hauste horrekin, eta gainera orain paperaren krisia eta horrekin publizitaterena, eta gainera orain Creative Commons dator, ezta? Batzuentzat, emate du, bueno, eredu apurtzearekin batera, eredua berare, zailago dela, edo copyright saleek ditzen dioten bezala, orain gainera lana gratis egin behar. Bueno, gure ustez kazetaritza ez dago krisian dagoena da kazetaritza egiteko molde edo zenbait forma, eta horren froga dira, justo atzeraldi garai hauetan, hedabide kooperatiboek, edo horietako asko behintzat zein dar berritu eta atera diren, eta ze proposamen berriak egiten ari diren, o garen, gure txikian. Eta gainera, Euskararen ikuspegitik ere bai, Euskarazko kazetaritza egitea, diruaren edo errentagarritasun santuaren logikaren menpe egitea, bueno, nekesta egiten da, eta gainera badakigu bide hori oso esploratuta dago, badakigu nora eramaten gaituen. Azkenean egunkaria edo egiten duzuna, arekin batera, jila bat oparitu behar izatea. Ematen du balio erantxe eman behar diozula logika horretatik. Nik uste dut menpereko tasun horretatik ateratzeko baliabidea behar ditugula, eta gainera, aurreko itzeletan adibide pilo bat eman dituzue, baina askoz pobreagoa ginateke komunitate gisa, software askeri gabe, Wikipedia, LibreSale, azpititulak euskaraz, Common Voice, edo CC lizentzia dituzten edabiderik gabe. Hori uste dut, ala dela. Bueno, eta nola partekatu, Zamora dirudi, ez? Jaso, zabaldu, lizentzia berean aitortu eta kitxo. Pues ez da inarraxa. Ez da inarraxa. Eta gu hasi garenean hori praktika hau egiten nahiko modu, ez dut esango masibo, baina konparatuta beste hedabideek egiten dutenarekin, gurean masiboa da.
hori da, sortzen dira arazoak, zergatik egiten duzu, nola egiten duzu, denok lizentzia beraren pean jardunez, ez? Bueno, egin ditugu bilera batzuk gure artean, kontu horiek bideratzeko, eta abar, ez dugu adostasunik lortu, ez gaude burrukan ez da ere, kontu horrekin, ez? Baina ikusten dugu bide bat egiten ari garela, baina poliki doala. Eta bueno, aldi berean, ikusten dugu arazo horietan badirela arrisku batzuk. Eta arrisku horietako batzuk zeintzuk izan daitezke, lizentziak desitxuratzearena. Hau da, ni badaukat lizentzia bat, baina ez dakit zertarako balio duen lizentzia horrek, eta ez dakit nola erabaki, o nola erabili, eta gainera besteak erabiltzen badu lizentzia horrek esaten duen bezala, azarratzen naiz. Bueno, hor badago lizentzia horren desitxuratze nabarmen bat, eta guk pixka bat esaten genien bilera horietan eta hainbati, eztabaida horietan eta haizu, hemen baldin bagoaz, hondartza nudista baten adibidea jarriz ni gustora eguzki hartzen piluxi baldin banago hor, eta zu baldin bazatoz, baino jantziarekin nire gana, haizu, ez egidazu esan, jarri ezazu zerbait mesedez, inkomodatzen nauzu eta, bueno, hemen ere ikusten dugu antzeko zerbait horren arriskua ere egon daitekela. Eta amaitu behar dugunez, ez dugu denborik emango dena esateko, baina bai nik uste komeni dela esatea guk urtebete eta erdi eskaini genion aldaketa prozesu honi, erabaki hau hartzeari. Ez delako lizentzia aldaketa hutsa, egun batetik bestera esnatu eta aldatzen dugu logoa eta jazta. Atzean nik uste kontzeptu aldaketa handia dagolako eta jabetza, orain arte ulertu duen bezala, hori horrenak egin du. Bide hau hartzen baldin bazu, alegia, sortzen duana ez da nirea, ez behintzat orain arte ulertu duan bezala. Egiletza bai, baina jabetza ez. Ja ez duelako inporta non eske egiten den edo nondik zabaltzen den, baizik eta hori da hain zuzen ere zabaldu nahi, sustatu nahi duzuna. Ahalik eta gaien zabaltzea eta horrek ez du zer ikusirik norberak kudeatzen dituen iturriekin. Zabalpenean dago komunitatearen gain ustea edukia. Eta bueno, haien galderetan zozeatatzea. Eskerrik asko. Badago galderarik? Igual, urrengo izlaria bideokonferentzia bidez konektatu behar dugunez, igual bitartean Asier ordenagailuan konexio egiten da aurreratzen juteko. Badago galderarik? Bai, Xavier. Besterik ez badago, ez akaparatzearren, baina, bueno, niri zabaldu diaten galdera berdina zabaldu nahiko nizuek edo antzekoa, da erakunde publikoen, edo politikarien erresponsabilidad guztionetan, azpimarratu duzue Euskal Telebista, mingarria egiten zait nire diruarekin eta guztion diruarekin zabalkuntzan eta elkarre ematean eta murriztua dagoen edukiak egitea, baina ez da kasu bakarra. Euskal kulturak jasotze du diru laguntza handia orokorrean, eta horrek ez dauka kontrajarri, ez dauka konpentsaziorik edukiaren irekieran eta horrelako lizentziak erabiltzean. Filosofian adibidez, badago izugarrizko kolekzioa filosofiako liburuena, eta agian irakurle potentzialak 6 bat izango gara, baina irakurri eta ere ezin dugu aldatu, PDF bat delako, eta gainera jabetzagatik ezingo dugu bertsio berri bat egin, edo gaurkoratu, edo hobetu. Eta drama bat dela uste dut, eta ez dakit zuen iritzia edo esperientzia zein den horretan. Gure esperientzia da pixka bat bidea egiten ari garela, eta bide egite horretan ez dela gutxi
Euskal Hedabide gehienak esate baterako dagoeneko lizentzia librea izatea. Burua ez dago hor, oraindik, baina gutxienez atea ireki da, ez? Burua dago, guk albiste bat goizean goazenean eta hartzen dugunean, lizentzia librea duen medio horretako kazetariak esaten duela. Ui, zertan ari dira hauek? Lapurtzen ari dira? Ui, nola lapurtzen? Baina gauza horiek entzun egiten ditugu guk, Eta, bueno, ez da drama bat, osea, badakigu horrela dago panorama, eta horregatik hemen oso ongi abonatua dago edukiaren partekatzea eta abar, baina gure munduan oraindik ez. Eta bueno, lan hori egiten ari gara pixkanaka, eta bueno, nik behintzat horri dagokionez, horixe, hasiek ez dakit zerbait. Bueno, ere esan behar da, diru laguntzen menpe bizi garen einean, ze hori ere hala da eta realitate bada, horren bitartez ere menpekotasun batzuk sortu ditugula. Eta menpekotasun horietako batzuk ere izan dira nik uste buruan geratu zaizkigunak. Eta adibidez, oain dela gutxira arte, diru laguntza banatzen ziren estadistiken arabera. Alegia, zenbat bizita zure webgunean zenbatekoa dan, horren arabera ere, gero gehiago ala gutxiago. Noski, orduan ari zara momentu oro elikatzen norberaren jabetzaren eremua. Eta, karo, honek apurtzen duenen horrekin, ez da paradigma aldaketare bada. Eta ikusten da, oraindik hortik errenka doazela, eta ez dutela inoiz kontutan hartu, bintzat alako daialetan, sare sozialetan egiten den lana, edo kuantifikagarria ez den beste bide batzutatik egiten den lana. Zabalkundia bakarri webgunera begiratuta, edo paperaren estadistika sui generis batzuen arabera ematen zuten.